Antropologia, beste gizarte zientziak bezala, hasieran izan zen oso zientzia patriarkala, koloniala, arrazista inkluso, eta nolabait mendebaldeko arrazoiaren nagusitasunaren aldarrikatzailea, eta horrela funtzionatu zuen, eta horrela begiratu zituen ere munduko beste kulturak, munduko beste herrien gizarteak, eta hori zen printzipioz antropologiaren zeregin espezifikoa, eta lehenengo begirada nolabait maltzur horretatik egin zuen lehenengo fase batean, baina gero beste zientzia guztia bezala, gizarte zientziak eta zientziak orokorrean, nolabait mendebaldetik eratua zen ikuspegi mekanizista eta murriztaile hori lagatzen joan zen, nolabait errealitateri aurre egin behar izan ziolako, eta horrela ulertu behar izan zuen ere munduan aniztasuna dagoela kulturetan, mundua anitza delako batez be naturari dagokionez, ekosistema edo habitat diferenteak daude munduan, eta jendea egokitu bere izan danean habitat edo ekosistema zehatz batean bizi izatera, erantzun zehatzak ere eman ditu, eta hori hain zuzen ere da kultura deitzen dugun, ezta? Giza talde batek eremu zehatz batean bizitzeko ematen dituen erantzunak eta ikasi egiten dituenak eta irakatsi egiten dizkienak hurrengoei. Eta zentzu horretan, horregatik interesgarria da gaur egun antropologiaren begirada arazo klimatikoei eta arazo ekologikoei erantzuteko, hain zuzen ere, jakin dakigulako ez dagoela erantzun mekanizista, erantzun simple bat eta erantzun global bat mundu osoarentzat balio duena. Tokian tokiko arazoak izango dira ere, nahiz eta aldaketa klimatikoa edo arazo erabate globala izan, tokian tokiko manifestazio edo ondorio zehatzak ekarriko ditu, eta tokian toki erantzun beharko zaio, eta zentzu horretan aniztasun, erantzun edo kultura aniztasun hori ezagutzea eta baliagarria izan daiteke geroari eusteko, eta batez be begirada hori edo nolabait jarrera hori dana ez dagoela estandarizatua, hori da segurazki gaur egun antropologiak eskaini dezaken hori batez be jarrera diferentea eta jarrera interesgarria eta jarrera beharrezkoa ezinbestekoa guzti honi erantzuteko. Askotan, erantzun kultural horiek, tradizio bilakatzen dira, ezta? Belaunaldiz belaunaldi transmititzen dira, eta gure sistema kognitiboetan ere badaukagu nolabaiteko tentazioa pentsatzeko beti balio izan duena baliagarria dela oraindik, eta ez dugu asumitzen hain ondo tradizioa azken finean batez ere aldaketa dela. Eta tradizioak aldatu ezean, antzuak bilakatzen direla, ezta? Orduan, zentzu horretan ere, nolabait hori kontutan hartu behar da, aspaldiko erantzunak agian ez dira baliagarriak, baina hala ere kontutan hartu behar dira, baina momentu batzuetan hori kulturak nolabait identitate bilakatzen dira, fosilizatu egiten dira, edo behintzat nolabaiteko izoztu egiten dira, eta adibidez hori izan daiteke, ejemplo bat izan daiteke gaur egun Euskal Herrian bizi dugun arazoetako bat, ezta? Bada oso beharrezkoa transizio ekosozial bat egitea, bada oso beharrezkoa transizio energetiko bat egitea Euskal Herrian, baina adibidez, nolabait transizio energetiko hori egiteko planteatzen diren irtenbide batzuk, sartu gabe orainia irtenbide horiek erabat finduta dauden edo oraindik aldatu beharko lirateken edo hobetsi beharko lirateken, askotan adibidez, gaur egun bizi-bizirik daukagun gatazka bada,
azpiegitura eolikoak jarri nahi direnean Euskal Herriko mendietan eta basoetan, hor badago ere konzepzio kultural bat edo kultura bat, nolabait gailurrak eta mendiko puntak sakratutzat hartzen duena iaia, edo oso lur baliotsutzat hartzen dituena, eta askotan horrek ekartzen ditu gatazka oso mingarri batzuk, ezta. Gatazkak ezinbestekoa dira eta ebitazina dira, beti egongo dira gatazkak gizataldeen artean, nolabait hori, danona den lurraldea gestionatzeko orduan. Eta gaur egun ere, danona esan dut, baina askotan leku horiek privatizatu egin dira edo privatizatu nahi dira, eta orduan zentzu horretan gatazkak onak dira bebai, baina batzutan hori egon daitezke gatazka identitarioak edo gatazka kulturalak nolabait danon artean hitz egiten eta inposizio hori gabe, baina baita sektarismo hori gabe edo purutasunarik gabe garaitu behar direnak eta nolabait gainditu behar direnak, ezta? Eta zentzu horretan, askotan, kulturak ere badauka joera hori hobesteko finkatuta dagoena eta munduan batez be aldaketa da eta tradizioak ere beti egokitu behar dira aldaketetara eta transizioetara, ezta? Eta zentzu horretan ere, antropologiak ikasten dituelako ere nola ematen diren kultura gatazkak eta nola ematen den kultura aldaketa, zentzu horretan baliagarria izan daiteke tensioak beratzeko, tensioak apaltzeko, eta batez be, nik uste dut hori gaur egun gizarte zientzian paradigma osoan oso baliagarria dena eta oso nolabait ezarrita dago, batez be jendearekin hitz egin behar da eta jendearen artean ere jendeak hitz egin behar du, ezta? Askotan gatazkak ematen dira, posizioak trenkatu egiten direlako eta malgutasunik ez dagoelako, eta hori da azkenean ebitatu egin behar den, ekidin egin behar den, hori da gatazkaren iturria eta nolabait gatazkak aberasgarriak izateko halako jarrera sektarioetatik aldezten ahalegindu behar gara, ezta? Iraunkortasuna oso kontzeptu importantea da, orain jorratzen ari garen gaitegi honetan, ezta? Esan dugu nolabait kultura iraunkortasuna batzutan kaltegarria izan daitekela, baina orokorrean kultura iraunkorrak dira nolabait naturarekin, bere inguramenarekin harreman iraunkorra lortu duen gizakien erantzun multzo bat, ezta? Eta zentzu horretan hori importantea da identifikatzea, gordetzea eta zabaltzea. Hain zuzen ere, mendebaldetik mundu osora zabaldu den kultura kapitalista deitu aldugu, kultura mekanizista edo industriaren kultura erabat, eta horrek badauka funtsean problema larri bat, eta da bere funtzionamenduan, bere etengabeko hazkundean, naturaren mugak gainditu nahi dituela, edo naturaren mugak gainditzeko arriskutan jartzen duela gizateria etengabe, eta naturaren mugak gainditzen direnean, planeta finito batean, planeta mugatu batean, gaur egungo problemak agertzen dira. Orduan, zentzu horretan, tokian tokiko jakinduriak balio izan dutenak harreman iraunkor bat mantentzeko tokian tokiko ekosistemekin, badira oso jakintza multzo importanteak, interesgarriak eta gorde behar direnak eta nolabait gorde behar dira eta mantendu behar dira geroan ezinbestekoak izango direlako arazo berriei ere erantzunak emateko. Oso zaila da gaur egun aldaketa klimatikoaren efektu larrienak gerarazteko, gelditzeko posizioan gauden edo jadanik ez gauden, ezta? Ezagutza, dato zientifikoak guzti horrek, egia esan ez dute betarik ematen
optimismorako, ez da? Zentzu horretan arrazoiak eskortasunera eramaten gaitu, baina ere mezu zientifiko gehienetan esperantzarako leiho bat irekitzen da beti. Batzuk ere esaten dute hori kritikagarria dela, ez dagoela esperantza faltsurik saldu behar, azkenian gure gizakiok, gure sistema kognitiboetan beti daukagu disonantzia kognitiboa deitzen den mekanismo bat murrizteko mekanismoa dugu, ez da, mezu negatibo bat entzuten badugu eta mezu positibo bat entzuten badugu, mezu positiboarekin gelditzen gara eta aurrera segitzen dugu, ez da, gure bizimoduarekin, eta gaur egun, duda ezina da, gure bizimoduetan oso aldaketa handiak egin behar ditugula, benetan aldaketa klimatikoaren eta hurrengo kaos klimatikoaren efekto nagusiei nolabait aurre egin ahal izateko, ezta? Orduan, zentzu horretan, agian mezu eskorragoak bota beharko genituzke, benetan jendea larritzeko, benetan jendea desafioaren tamaina har dezan. Baina, hori, gure sistema kognitiboak ezagutzen ditugun neurriak ere, badakigu, sokaren aurrean, gizakiok sok bat jasotzen dugunean, eta hortik irtetzen garenean, nolabait optimismo horrekin mugitzen garela, eta askotan esaten dugula, atzetik datorrena, egin dezala egin behar duena, nire martxan segituko dut, ezta? Hori oso zabalduta dago gaur egun, ezta? Bizi gaitezen momentua eta az dezagun geroa, lehen, punk mezua zena, gerorik ez dago, gaur egun askotan mezu erreakzionarioa da, ezta? Geroa ez zaigu inporta, hurrengo belaunaldiak hor konpon. Eta zentzu horretan, argi dago, neurri arradikalak hartu behar direla epe motxera, benetan aldaketa klimatikoaren efekto larrienak murriztu edo epeldu nahi baditugu, ezta? Zentzu horretan behar dira erabaki politikoak, behar dira erabaki kolektiboak, baina behar dira ere erabaki personalak, gaur egun bizi gaituen konsumismo, frenori gabeko konsumismo honi dagokionez. Eta zentzu horretan ekologismoa historikoki izan da albiste txarren mezularia, eta horregatik ere ekologismoa gaur paradoja bati aurre egin behar dio, ezta? Alde batetik bere mezua, ekologismoaren mezuak irabazi du ideien borroka, ezta? Batez be zientzia engaiatuak eduki duelako bere ondoan, ezta? Eta gaur egun jadanik ez dago zalantzarik aldaketa klimatikoaren inguruan eta hainbat kontuen inguruan, ezta? Eta zentzu horretan nolabait esan daiteke ekologismoaren rol historikoa bete dela, baina aldi berean askotan gertatzen da gizarte mugimenduekin, ezta? Gizarte mugimenduek kultura aldaketa eragiten dute, baina nolabait gizarte mugimendu horietan aritu den jendeak eta askotan ikusten du bere nolabait, hori esaten duenean, oso termino groserotan esan da, irabazi egin dugu esaten dugunean, pentsatzen du baina ondorioak oso larriak dira eta ni ere ez nago konforme gertatzen ari denarekin, ezta? Eta zentzu horretan ekologismoak nolabait paradoja horri aurre egin behar dio. Albiste txarren mezularia izan da, mezu horiek zuzenak zirela demostratu da, baina ekologismoak ere ez du kentzen nolabait estigma hori, ezta? Albiste txarren mezularia izatea, gafeak izatea eta nolabait hori beti kexaka ibiltzearena. Badago beste ekologismo demagun berriago bat, ekologismo alternatiboa deitzen dena, batez bere proiektu positiboetan eta erantzunetan zentratzen dena, eta milaka proiektu eta milaka prozeso eragiten dituena munduan zehar eta baita Euskal Herrian zehar ere, ezta? Eta baina askotan horiek erantzun txikiak dira, erantzun
tokian tokikoak dira, eta gizatalde txiki batendako pentsatuta daude, baina askotan ere proiektu horiei eskatzen zaie eredugarria izatea. Eta esan behar da, daukagun gero komplikatu horren aurrean eredurik ez dagoela, ez dago irtenbide eredu finko bat, ereduak joango dira sortzen eta joango dira garatzen, eta proiektuko alternatibo txiki guzti horiek eredugarriak izango dira, baina ezin dira hartu gaur egun nolabait egia errebelatua izango balira moduan eta danok hori egin beharko bagenu moduan, ezta? Norberak bere bidea egin behar du eta gero bide kolektiboak, legeak, esparru legalak, hori politika ere egin behar du, gizarte mugimenduek politika egiten dute epe ertain luzera eta ez epe motxera, eta horregatik eragiten dute aldaketa kulturala eta horregatik importanteak dira, baina gaur egun ekologismoak segurazki ere badauka nolabait behar kolektibo bat eta behar hori da tokian tokiko politiketan eta eragitea. Eta eragitea ikuspegi klimatiko batetik eta ikuspegi ekologiko batetik, eta nolabait behartu behar dira bakarrik 4 urtera begira edo 8 urtera begira pentsatzen duten politikariak behartu behar ditugu beste epe batzuetara begiratzera eta beste politika batzuk eragitera, ezta? Eta zentzu horretan ere politikariek ez diote esan behar jendeak entzun nahi duena, baizik jendeak behar duena entzun. Eta horretara bultzatu behar ditu ekologismoak ere, lidergo politikoak eta nolabait tesitura horretan jarri eta abizatzea nolabait egoera urgentea dela eta horregi behar zaiola guzti honi. Ekologismoak askotan halako indarri ideiak mugiarazi ditu eta sozializatu ditu, eta askotan halako ideia batzuk ere nolabait labankorrak izan dira edo paradogikoak izan dira. Ez da, halako kontzeptu bat desazkundea izan daiteke, ez da. Desarrollismo garaietan nolabait formulatu zen desazkunde hori, esan ez, desarrollismo etengabeko hazkunde ekonomikoa bilatzen duen eredu ekonomikoan pikutara goaz, ez da, planetarekin egingo dugu topo, planetaren muga fisikoekin egingo dugu topo, eta zentzu horretan importantea da hazkundetik desazkundera pasatzera. Gaur egun, azken hamarkadetan gailendu den dinamika berri batean gaude, 2007-2008ko krisi ekonomiko larriaren ostean, pandemiaren ostean, esan dezakegu orokorrean mundua dekadentzian bizi dela, ezta, dekadentzia ekonomikoa eta baita dekadentzia beste mota batzuk ere segurazki gailentzen ari dira, eta orduan desazkundea hitz egitea suerta daiteke mingarria edo suerta daiteke jendeari esaten diotenean txarto bizi gara desazkunde ekonomikoa dagoelako, eta hori izan zen nolabait 2007-2008ko krisi ekonomiko larri horien, krisi larri horretan bizi gara, ondino eta segurazki luzerako biziko gara, ez da, hau da, kapitalaren hazkunde etengabea murrizten ari da, alde batetik muga fisikoekin topo egiten egilako, eta bestetik ezinezkoa delako noizean behin ere kapital suntxiketak egon gabe, horiek dira sistema kapitalistaren barruko krisi ekonomikoak deitzen diren horiek, ez da, kapital suntxiketa masiboak nolabait sistema berrabiarazteko. Baina kapital suntxiketa masibo horietan batez be kapital gutxien daukagun personak, jende txiroa edo klase ertaina, horiek dira biziki pairatzen ditugunak krisi horien ondorioak, ez da, eta askotan horregatik halako kontzeptu batzuk suerta daitezke mingarriak edo suerta daitezke kontra esankorrak, ez da. Baina beste alde batetik hori kapitalaren etengabeko hazkunde ziklo horietatik beti ere frakasora eramaten dutenak, dinamika horretatik atera behar gara,
persona moduan eta gizarte moduan bebai, eta zentzu horretan importantea da bizimodu alternatiboak, konsumismotik ihes egitea ahalik eta gehien, eta nolabait egia da, gaur egungo gizartean horrek suposatuko lukela, segurazki lanik ez egitea adibidez. Eta, hori gertatu da momentu historiko batzuetan, gertatu zen pandemiaren ostean, dimisio handia deitu izan zen prozesua, jende askok laga zuen bere lana, jende askok bizi da lan egiteko, eta hori ere ez da ona, eta horregatik jende askok ere badituguak nolabait etengabeko errobera maltsur horretatik alde egiteko, eta importantea da tendentzia horiek, joera horiek elikatzea, babestea, eta hori, halako lehen aipatu ditudan proiektueko alternatibo guzti horiek alik eta gehien handitzea, eta alik eta nolabait bizimodu diferenteak eskaini ahal izatea, Baina, zentzu horretan ere, askotan, ekologismoaren mezuak eskatzen du erosotasunetik, eguneroko martxatik alde egitea, eta beste modu batez pentsatzea, eta beste modu batez nolabait gure bizitzaren autonomia bilatu, gure bizitzak guk kontrolatzea, eta askotan erraza da, nolabait etengabeko ziklo horretan lana, konsumoa bizitzea, eta askotan zaila da hortik alde egitea, eta horretarako ere nolabait kontzientziak astindu behar dira, eta marko kognitiboak aldatu behar dira. Marko kognitibo kontzeptu hori orain askotan erabiltzen da gizarte zientzietan, eta azken finean badira gure ikuspegiak, gure ikusmoldeak, batzuk inkluso nolabait genetikoki errotuta ditugunak, gure sistema kognitiboa, gure espeziaren sistema kognitiboa oso aberatsa da, lenguaia daukagu, eta horrek elkarri ere historia kontatzeko beta ematen digu, baina ere murritza da, kasu zentzu askotan, eta nolabait hori gero eta gehien ezagutzen dugun neurrian, gero eta hobeto ere modulatu alditugu mezuak eta modulatu alditugu kontakizunak, baina esan bezala, bizi gara mundu batean, non frenorik gabeko kapitalismo horrek ere ezagutzen ditu tresna horiek, eta segurazki nik batzutan esaten dut gizarte zientzia aberatzena edo emankorrena edo hobekien erabili dituena gaur egun giza kognizioari buruz ditugun ezagutzak publizitatea da. Baina publizitatea gaur egun begira dago konsumismoari, Eta gaur egun ere deskubritzen dugu publizitatea oso efektiboa dela konsumismoa bultzatzeko, baina segurazki kontrakoa, iraunkortasuna, ekologismoa eta horretarako, ez daki publizitatea hain erraz funtzionatzen duen, edo beste moduko mezu batzuetara joan behar den, Betiko tresnak ditugu musika aipatzen da galderetan, eta hori da nire espezialidadea, musika gure marko kognitibo nolai sakonenak mugiarazten ditu, mugitzen gaitu emozioen aldetik, mugitzen gaitu sentimenduen aldetik, eta mugitzen gaitu ere ideien aldetik. Nolabait zilegia baldin bada, nik egin ditudan desberdintasun horiek, ideiak, emozioak, sentimenduak, zilegi bada egitea, ze azkenean, askotan, gero gu funtzionatzean, batzutan klasean esaten dut, pirritz eta porrotzen hori eskua, bihotza, eskua burua, sentitu, pentsatu, ekin, hori benetan gure funtzionamenduan senti pentsatu egiten dugu, egin sentitu pentsatu, dana nahazita egiten dugu, eta askotan ez dakigu ere, ia lehenengo emozioak edo sentimentuak mugitu gaituen zeozer egitera, eta gero arrazionalizatu dugun, eta hori da gure ezagutzeko sistema hori, sistema kognitiboa, eta hori ere jakin behar dugu mobilizatzen, jakin behar dugu eratzen, kontakizun eta sustengarriak eta berriak egiteko, eta zentzurretan hori musika tresna oso ona da, baina beste batzuk daude, ikusentzunezkoak, literatura noski, guzti hori importantea da, nolabait hori bizitzaren beste relato batzuk sortzeko, eta hori kontakizun
konsumistatik alde egiteko, ezta? Baina horrek askotan eskatzen du lana eta eskatzen du mobilizazioa, eta horretan ere ekologismoak gauza asko egin ditu beste gizarte mugimenduekin batera, ezta? Gaur egun admirazioz ikusten da, adibidez, feminismoak epe motz batzuetan lortu dituen aldaketa kulturalak, eta egia da, txalotzekoa dela eta miristekoa dela, segurazki ere egoera emakumeentzat aguantezina zelako leku askotan, eta gaur egun ere aguantezina da, ezta? Ekologismoa eta feminismoa askotan bat egiten dute, ekofeminismo deitzen den mugimendu horretan, eta sinergia horiek oso emankorrak eta oso interesgarriak dira. Segurazki ekologismoan badaude ondino jarrera patriarkalak eta jarrera matxiruloak nolabait, eta horiek ekidin behar dira eta usatu behar dira, baina badago ere feminismo bat oso teknokratiko, oso teknozalea, oso prometeikoa, askotan pentsatzen duena natura gainditu daitekela, gure giza natura ere gainditu daitekela, zirugia eta teknologiaren bidez, eta horretan ere beste edozein gizarte mugimendua bezala ajeak ditu, eta nolabait elkarren arteko eraginengatik eta elkarren arteko sinergiarengatik gaindituko dira nolabait galga horiek gizarte mugimendu guztietan agertzen direnak. Euskal Herrian ekologismoa orain arte oroar izan da oso reaktiboa, oso ezetzaren kulturan nolabait funtsatua, ezta? Beste remediorik ez duki. Alde batetik egoera politikoa oso itxia zelako, eta zentzu horretan ekologismoa askotan nolabait gaiztoen aldean jarri da, eta oso erreza izan da boterean egon direnentzako nolabait ekologismoaren mezuak nolabait saiestu, edukatu izatea nolabait beste akusazio batzuekin, ezta? Orduan ezetzan mugitu behar izan da ekologismoa, eta ezetz horretan batzutan lorpenak eduki ditu eta beste batzutan galerak gizarte mugimendu guztiak bezala, ezta? Danok ditugu nolabait buruan zeintzuk izan daitezken lorpenak eta zeintzuk izan diren galerak ere. Esan bezala gizarte mugimenduak askotan nolabait gizarte mugimenduen lorpenak eta garaipenak neurtu behar dira tempu historiko batean, askotan gure giza bizitzaren, gure bakoitzaren bizitza esperantzaren gainetik dagozenak, ezta? Eta orduan askotan horrek militantei eta ekartzen die halako samina dana galdu dugu, ez? Dana galdu dugu prozesu horretan, baina segurazki aldaketa kulturalerako hasiak utzi ditugu, ezta? Eta aldaketa hori joango da gauzatzen. Baina esan bezala, nolabait hori ezetzaren gramatika bat ere sortu du euskal ekologismoak, eta hor ere badago repertorio bat gaur egungo jende gazteak ere manejatzen dakiena. Eta horrek ekarri du tokian tokiko proiektu asko eta asko geldiarazi eta nolabait suntxiketa prozesu asko gelditu direnak, ezta? Arostegia izan daiteke kasu argi bat azken urtetakoa, baina beste milaka daude, eta hori baino handiagoak eta hori baino txikiagoak ere, eta denak dira importanteak zentzu horretan. Beste alde batetik, lehen ere aipatu duan moduan, mugimendu ekoalternatiboa da gizarte aldaketarako eta aldaketa kulturalerako proiektu txikiak, tokian tokikoak eta ere horiek ugaldu egin dira, batez be Pirinioaren inguruan, esango nukenik, ezta? Ere, lurralde nolabait despopulatzen ari zen edo ari den lurraldea izanik, horrek eman du ere nolabait abia hor beste proiektu alternatibo horiek edo bestelako proiektu horiek garatzeko, eta horrela sortatu da. Proiektu txiki horiek hori askotan ere aurre egin behar diote barruko eta inguruko kontraesanei, eta askotan frakasutzat hartu daitezke, baina berriz ere lehen esan dudan moduan eredugarriak
agian ez dira izango, baina bai dira nolabait ere haziak eta nolabait dira irakaspenak ikusteko posible dela beste modu batez konsumismotikat eta bizitzeko. Eta horretan ere anitza eta joria da ekologismoaren usta nolabait Euskal Herrian eta bereziki Nafarroan esango nukenik, ezta? Baina, bueno, nolabait ere askotan mugimendu horietan pertsona berdinak daude, baina askotan ere badaude beste pertsona batzutan ez dauzenak eta besteetan bai, eta horrek askotan sortzen ditu kontraesanak eta arazoak. Oro har, nik esango nuke askotan oso prozesu militanteak, engaiatuak eta izan direlako, eta batez be mendebaldean eta daukagulako eredentzia maltsur bat izan daitekena erlijio monoteistena, eta askotan gure zereginean bilatzen dugu fede bat, gaur egun termino modernotan ideologia deitzen duguna, eta hori da sinismen konjunto bat. Sinismenak bakoitzak ditu bereak. Sinismenak ezin dira nolabait konparatu edo ezin dira konprobatu errealitatearekin. Sinismenak akziorako motorrak dira, eta askotan sinismenen problema gure sistema kognitiboan da gure sinismenak hainbeste sinisten dugu, nun pentsatzen dugu bestei ere albiste ona sinismen horiek ezarri behar dizkiegula bestei, ezta? Eta hori ere gertatzen da askotan mugimendu ekologistaren barruan, hori deitzen da azkenean sektarismo, ezta? Eta gerta daiteke talde txiki batzuk pentsatzea eurek daukatela benetazko errezeta, benetazko irtenbidea bizimodu zoriontsua eraikitzeko epe motzera, eta orduan hori inposatu nahi izatea, gainera ez aurrean daukagun masa konsumista edo kapitalaren aldeko figurei edo sektorei, askotan horiek oso urrun daudelako, bilatzen dugu inposaketa hori aldamenekoengana bultzatzea, eta aldamenekoak ez badaudera bat sinetsita gure sinismekin, pentsatzen dugu traidoreak edo askotan etsai nagusitzat hartzen ditugu, eta orduan badago momentu komplikatu bat, nun bapatean hori ezin egonak eta gaizki ikusiak eta gailentzen dira gizarte mugimenduetan. Eta ekologismoak hori askotan ere ekologistek nolabait urgentziaren sentimentu hori daukatelako, desastrearen, kaos klimatikoaren etorrera hain ziurtzat jotzen danean, eduki dezakegu joera handia nolabait jarrera sektario horietan jausteko, eta horrekin kontu zibili behar dugu. Inok ez daukagu benetazko irtenbidea, inok ez daukagu, ez dagolako, edo hori eratzen joango delako, eta segurazki gaur egun bizi gauden gehienok hilda egongo gara nolabait gauza horiek despejatzen edo ikusten direnerako. Beraz, guri tokatzen zaiguna da koherenteak izatea eta elkarrekiko errespetu edukitzea eta utzi bakoitzeare ere bere borroka edo bere militantzia edo bere zera eramaten persona horrek pentsatzen duen moduan, ezta? Ze azken finean arrazoia nor daukan eta nor tronpatu daiteken epe motzera ikustea oso gatza da. Horretan oso inutia gara gizaki moduan, gure hori sistema kognitiboen arabera epe motzera pentsatzen eta epe motzera irtenbidea pentsatzen ez gara bat ere finak, eta zentzu horretan errespetu gehiago eta zentzu horretan aniztasun gehiago defendatu behar dugu Euskal Mugimendu Ekologista. Ekologismoa geroan nola izango den, agian izena ere galdu behar du ekologismoak, agian izena ere gastatuta dago eta nolai gaindituta, eta esan bezala nolabait albiste txarren mezulariak bere mezua nolabait ezarri du eta jadanik ez daukain beste zentzurik, baina gerorik badu militantzia klimatikoa behar du.
gaur egun daukagun hori aldaketa klimatikoaren larritasuna, biologiaren munduan egon daitezken galerekin, espezien suntsipenarekin eta bar, azkenean nolabait txanponberaren bi aldeak dira horiek, ez da, hori da benetan zentratu behar gaituena, hori da benetan jomugan ipini behar duguna, ez da. Behar da transizio energetiko bat, behar da transizio ekosozial azkar bat eragitea, eta horretarako eragin behar da botere politikoan. Deskubritu dugu pandemiaren ostean, hain nolabait desprestigiatuta zegoen politika, botere politikoa eta importantea zela, eta oso ahalmen handiak zituela, ezta? Kapitalismoak ezin du bizi estatuaren babesa eduki gabe. Baina gaur egun ere jendeak estatuaren babesa edo estatuaren kontrola hartzen saiatu behar da, ezta? Gaur egun eskuin muturra eta eskuin normala jadanik muturrean dagoena bebai, batez be negazionista da aldaketa klimatikoarekiko, eta nolabait bere pahotsa topatzen du halako mezu egoista horietan, ez da, ez da inbesterako, alarmistak dira, gu segi dezagun gure martxan, segi dezagun erregai fosilak erabiltzen, eta geroak gerorako. Eta ez da horrela, geroa gainean daukagu eta geroa aldarazi behar dugu zentzu azkar batean, eta zentzu horretan behar dira politikak erregai fosilen erabilpena murriztu edo debekatzeko, debekatu behar da epe motzera mugikortasun motorizatu individuala, dela kotxe elektrikokin edo zer esanik ez kotxe konbustioko motorren oinarritutako kotxetan. Ez batzuk ez besteak ezin dugu bakotxa gure kotxea eduki, segurazki ezin dugu bakotxa gure telefono mugikorra bere behar energetiko guztietan ere eduki edo erabili behintzat gaur egun konsumismoak bultzatzen gaituen moduan erabiltzeko. Horretarako behar dira politika ausartak eta politiko ausartak, eta horretarako behar da mugimendu ekologista edo klimatiko bateratu bat halako politikak eskatzen, aldarrikatzen eta eragiten dituena. Eta aldi berean ere, batera behar dira ahalik eta proiektu alternatibo gehien, ahalik eta proiektu txiki hartain zein handi, nolabait beste modu batez bizitzeko, lanetik, bankuetatik eta hainbat instituzioetatik alde egiteko modukoak direnak. Eta guzti hau egin behar da urgentzia handiz, baina, gazteleraz esaten den moduan, bizteme despacio que tengo prisa, ez da dinot askotan ere prisa, urgentzia dago, baina gauzak egin behar dira ondo pentsatuz, eta batez be aldaketa politiko horiek, adibidez, energia azpiegituretan zerikusiak dituenak eta hobe da egitea ondo planifikatuta eta ondo eztabaidatua, nolabait afektatua sortatuko den jendearekin, inposizioaren bidez baino. Hori adibidez, ikusten ari gara batez bere igual Euskal Herrian erkidego autonomikoan, azpiegitura eoliko eta eguzki azpiegituren, energia berriztagarrien azpiegituren prozesuarekin, ez dago planifikazio publiko bat, eta horrek ekartzen ditu sekulako gatazkak, eta horrek ekartzen du ere, segurazki, prozesu horrek porrot egingo duela. Orduan, zentzu horretan, oro har nik esango nuke jendeak hartu behar dugula, altzatu behar dugula gure autonomia, eta gure bizimoduaren kontrola berreskuratu behar dugula, eta horretarako behar da kontzientzia aldaketa azkar bat. Egon badago, hori martxan dagoela mundu osoan zehar seinale asko dago, baina esan bezala hori askotan seinale horiek gerorako seinaleak dira, eta ez dute segurazki azebeteko gure eguneroko
ekoansietatea, ezta? Baina, bueno, ansiedadez bizitzea ez da ona, ez zentsu konsumista batean, ez zentsu alternatibo batean ere. Ikasi behar dugu ansiedadea murrizten, eta lasai baino irmo, zentsu horretan, bakoitza bere esparruan segitzea lanea. Aldaketa klimatikoaren edo bezanda kaos klimatikoaren gainean daukagun egoera horren seinaleak dira azken urteotan Nafarroan, Euskal Herri osoan eta mundu osoan zehar gaietzen ari diren gertaera klimatikoak deiturikoak, ez da, sute gero eta handiagoak, lehorteak ere gero eta kezkagarriagoak, edo tokian tokiko uholdeak eta bar. Igual zuteak dira nolabait paradigmatikoenak, ez da, alde batetik eskala bat gainditu dute zuteek. Zua piztea mendian edo basoan erlatiboki oso erraza da. De hecho, segurazki gure giza espeziaren evoluzioan oso importante izan zen zua, batez be sukaldaritzarako, eta horrek eragin handia eduki zuen gure burmuinen evoluzioan, baina zua berez naturalki ematen da, eta momentu batean gizaki horiek gure aurretizkoak jakin izan zuten zua gobernatzen nolabait, baina zua pizten da kontrol gabe, eta gizakiok egin dezakeguna da hori gero kontrolatzen saiatzea, ezta? Baina zutea handietan gaur egun kontrola ezinak bilakatzen dira, basogintza politika ere oso eskorra delako gure inguruan, basoak abandonatu egiten dira, askotan basoak landaketak dira eta ez baso naturalak, baina baso natural horietan ere gero eta gutxiago zaintzen dira, gero eta sastraka gehiago dau, eta askotan zu horiek horregatik gero eta handiagoak bilakatzen dira, eta handitasun bat gaindituta, sekulako zutabe handiak zabaldu daitezke biosferatik gorantza doazenak, hori estanda egiten dutenak, eta ia ez dakit leherketa atomiko baten moduan, gero zua ari du euri, nolabait, ez da? Eta horretan, nolabait, zute horiek geografikoki murrizteko saiakerak askotan antzuak izaten dira eta zua deskontrolatu egiten da. Lehorteen kasuan ere nolabait uraren falta ziklikoa da eta uraren kalitatearen falta gero eta handiago ezagutuko dugu, gero eta akuifero gehiago kutsatzen ari garelako, baina beste alde batetik nolabait nekazaritza ereduaren ondorio dira lehorteak, eta lehorteak ere geroz eta kaltegarriagoa dira nekazaritza eredu produktibista eta dana ureztatze sistemetan oinarritzen denean, eta ez benetan tokian tokiko naturaren araberako nekazaritza egiten denean, ezta? Zentzu horretan, ere urtegi handiak badira epe motzeko irtenbide ekonomikoak, gutxi batzuen negozioak, baina epe luzera ere ez dute balio nolabait lurraren idortea etengabe pairatzen ari garena, azkenean aldaketa klimatikoaren ondorioz. Eta lurraren idortzeak ere ekartzen ditu uholdeak geroz eta arriskutsuagoak izatea tokian tokiko ematen direnean, edo esparru zabalago batean ematen direnean, ez da? Zentzu horretan, danak dira kaos klimatikoaren erakusleak, sintomak nolabait, eta bebai horretarako behar da erantzun global bat, erantzun nolabait egoeraren tamainaren neurria hartzen duena, baina beste alde batetik ere tokian tokiko beste basogintza bat, beste nekazaritza ereduak zabaltzean. Eta hori segurazki oso leku emblematikoa eta paradigmatikoa izan daiteke Nafarroa horretarako, ez da? Nafarroko hegoaldeko erdi guztia
hor dauka, harreman berezia dauka urarekin, harreman berezia dauka Ebro arroarekin eta harreman berezia dauka nekazaritzarekin, eta ipar partean, segurazki, basoen kudeaketa eta baita larreen kudeaketa paradigmatikoa izan daiteke, eta hor, badaude ondino kultura ondarean, badaude praktika sustengarriak nola eramaten diren inguruko jakinduria handia dago, eta hori erreskatatu behar da. Hori ez da ondare etnografikoa, hori ondare bizia da, eta ezinbestekoa izango da hurrengo hamarkadetan datorkigunaren erronka nolabait gobernatu ahal izateko. Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua.